Kapitala edo bizitza. Desjabetzeengatiko pilaketa. Eta mito bat. Ondasun mugagabeak dituen planeta bat. Merkataritza askeko itunak sinatzea. Enpresa inbertsiorako politikak. Kapitalaren aldeko legeak. Eta giza eskubideak non geratzen dira. Gabetzearen alderik agerikoena. Enpresa transnazionalak. Mehatzaritzaren, petrolioaren eta hidroelektrikaren arloko megaproiektuak. Ondorioak. Behartutako lekualdaketa. Jendea, indarkeriaren ondorioz lekualdatzen da. Eta indarkeria erabiltzen da jendea lekualdatzeko. Indigenak, arbaso afrikarrak dituztenak. Ingurumenaren alde lan egiten dutenak. Giza eskubideak defendatzen dituztenak. Erail egiten dituzte. Ezagetu egiten dira. Bortzatu egiten dituzte. Beldurtu egiten dituzte. Izuaren bidez, haien erresistentziak indargabetu nahi dituzte. Haien bizimoduak desagertu egiten dira. Lurrari lotutakoak. Naturari. Ez dira kasu solteak. Ez, sistematikoki gertatzen da. Eta kapitalari oztopoak jartzen dizkioten pertsonak jasarriak dira. Errealitate horren aurrean, emakumeek, bizitzaren zaintzaile izanik, zaintza horiek gauzatu ahal izateko ondasun naturalak galtzen dituzte. Pribatizatu egiten direlako. Edo desagertu. Ekonomia informalean egiten dute lan. Ez dute parte hartzen erabakiak hartzeko espazioetan. Haien interesak gutxietsi egiten dira. Ez dira aintzat hartzen haien ezagutzak. Jazarpena jasaten dute. Beren gorputzetan. Gaur eta hemen dauden pertsona asko, bai, gure artean. Errealitate horretatik ihesi datoz. Premiazkoa da. Premiazkoa da aurrera egitea paradigma berri baterantz. Ekonomia eta gizarte antolamendua bizitzaren, zaintzaren zerbitzura jartzeko. Premiazkoa da. Premiazkoa da esparru juridiko lotesle bat bermatzia. Giza eskubideak babestuko dituena. Eta ez botere korporatiboaren interesak. Premiazkoa da. Premiazkoa da bermatzea enpresa transnazionalek eskaldunak, espainiarrak edo europarrak izan. Ez dutela behartutako lekualdaketarik eragingo eta giza eskubideak errespetatuko dituztela. Aldarrikatzen dugu. Aldarrikatzen dugu egoera horretan dauden pertsonak errefusiatuak direla. Kontzientzia piztu nahi dugu. Gu geu eta zuek kontzientziatu nahi zaituztegu. Kontsumitzaile gisa eredu horrekin aurrera ez jarraitzeko daukagun zereginari buruz. Eraldaketa gure esku dago. Jarrai dezagun errepresio politiken kontra mobilizatzen. Jendea bidean hil dadila onartzen duten politiken aurka. Harrera eta bizikidetza aldarrikatzen ditugu. Asilo eskubidea aldarrikatzen dugu. Eta hemendik dei egiten dugu. Aliantzak sortu behar ditugu beste mundu bat eraikitzeko. Alternatiba ekonomikoak dituen mundu bat. Eta gizarte antolamendurako beste alternatiba batzuk eskaintzen dituena. Alaintasunean eta zaintzan oinarrituta. Gurekin bat egingo duzu?